Zer da jolasa? Berezko ikaskuntza naturaltasunez lortzen bada jolasaren bidez, eta ni zertan jolasten naiz? Eta jolasteko baimena ematen badiot neure buruari? Jolasak ikasteko tresna privilegiatua izanik, haurreskolako jarduera nagusia izan behartu, eta hainbat egoera, bizipen, ezagutza eta gaitasun betetzeko gai izan. Jolasak bere aldaera guztietan, librea, euristikoa, soziala, psikomotorra, simbolikoa, jarduera atsegingarria eta berez motibatua da. Haurrek beren ekiteko gaitasuna garatzeko eremua proposa sortzen du, porrotaren eta katsaren beldurrik gabe. Erronka berriak pilatu eta arriskuei aurre egiteko gaitasuna ematen digu. Haurrek pertsonekin eta objektuekin izaten dituzten harremanezko esperientzietan, haien ezaugarriak, nolakotasunak eta aldeak aurkitzen dituzte, bai eta haien artean dauden harremanak ere. Horrela, ekintza eta esperimentazioa abiapuntua hartuta, haurrak bere nortasuna eta mundua eratzen du. Bada esaten duenik, haurraren lehen jolasa, amaren bularrakin dela.